Bueno, gogotsu ez da, biharko partidistiko irrikitan. Partio izango da, prest gaude eta bueno, espero dugu partio nahitea. Ia biziko neurketa da, Europan jokoan izatea jarraitzea izango duzue jokoan, eta Manchesterrentzat, esango dut kasi denboraldia daukatela, ez da? Zerreala oraindik kopan biziri dago, ligan ere bai. Iruditzen zaizu Manchester egoera honetan egotea, zuentzako kaltegarriagoa dela izango duten presioagatik? Bueno, hemen mundu guztiago da presioa ez da, baina bueno, guk partioa hauek jokatzeko bizi gara eta hori, esan dizuan bezala ilusio handiarekin gaude, prest, asko prestatu dugu partida eta espero dugu gure zaletuekin batera badena aurrera jutea. Prestaketa horren barruan, zerbait partidaren ideia aldatu da, joanekoarekin alderatuta, zer egin beharko duzue, kanporaketan aurrera egin ahal izateko? Bueno, gauza asko ondo ez da, areri oso fuerte daukagu aurrean, orduan, betikoa, gauza gehienak eta guztiak ondo egin eta bide horretan jarraituta ea garaipena lortze dugun. Orain bi urte lortu zenuten Old Trafforden garaipena, horrekin egin duzu amaitzaien? Bueno, hori pasa da, ez da, futbola horakoa da, hori gau polita izan zen, baina hori pasa da ja eta gu buru daukagu ja biharko partidoan, orduan bakarrik horretan pentsatu dugu eta ilusio hori daukagu. Erronka, ez da lehendabiziko aldia, hemen gaudela, ez da lehendabiziko aldia irabazte duguna, erronka eta ilusioa, errespeta handiarekin, baina izugarrizko erronka, garbi daukagu zer dagoen jokoan. Zutxitxe Donostian galditu da, zergatik eta nola daude gainontzeko mutinek? Bueno, Luka minuta dabil, belaunakin, iasan pentsatzen genuen helduko zala, baina erain ja behar esan zian ezin zuela eta hola erdizka ibiltzeko hobe zala angeratzea igandeako ez da iritsiko. Eta geho, sorpresanen sartu, zehati Zaka eta Amaride ez dituzue ikusiko, oan zelaian, baina, abeak pentsatzet bilar izango diala, arazoak egon dia beraden bisagoakin, baina pentsatzet bilar hemen egongo diala. Zuk esan bezala, orain bi urte, egarak hemen ira zuten, esen konuta penaltu. Horrek zerbaiterako balio du, biar, bakarrik erakusteko, partido hona inda, kapasitatea badukagula, orduan jakin da partida desberdina izango gala, jokalari desberdinak, beraiek entrenadore desberdina, bilarko partidua ere ez dela berdina izango, baina, urte horretan kapasitatea izan genuen irabazteko eta bilar zeraiten ganez jakin da, zaila izango gala, baina, ilusioa momentuz inork ez digu kenduko. Eta pasaren ostegunarekin alderatu Imanol, zertan izan daiteke ezberdina edo berdina biharko partida? Ikusi egin behar, ez da? Naiz eta bi entrenatzaileak antzeko dibujua egin, eta pautak ila antzekoak emano ez, geho jokalariak, depende gaua nola joan, jokuak alde batera bestea, lehenko ustegunean bezala, orduan, momentuak daneako egongo da. Han ere, lehendabiziko zatioketan, ez ginen horren eroso egon, baina gero biharrengo zatioketan empatia lortuta gero ikusi izan baita ere, kapasitatea daukagula mina egiteko eta nire ustez, taldeak holaxe bukatu zuen, ikusten, gauzak ondo egin da, posibilitatea bauzkagula, konpetitzeko, lehiatzeko eta zeraitik anez irabazteko. Mutilak orokorrean nola ikusten dituzu, biharko zita garrantzitsu honen aurrean, eta aurrekoan aipatu zenuen ez da, 17. partida da segidan, biharko 18. izango da. Freskoago, fizikoki, ikusten dituzu? Hori ez, baina egia da, eske hortan ez dugu jartzen fokua, nik egia zen, batzutan esati zuet, zehati alaxe da, eta esan inberdet, zehati batzuei pentsatzen astu bite zaioela, baina jokalariakin hortaz ez dut sartaz hitz egiten, gure burua zentralta dago, ondo heltzen partido guztitara, ondo prestatu eta astu eta aurre egin aurrean dago nahi. Eta bilarkoa
Bilak ere berdin egingo dugu, orduan ez dago nekerik, eta bueno, bilak galtzea bali madeu da, beraiek gu baino hobeto jokatu dutelako, puntu eta zagago, baina bueno, alde horretatik, eskusi gabe, beti bezala, eta bueno, baita ere gure buruan dago, lehiatzea jakin da, bueno, partida berezia dela, handia, eta irabaztea bali madeu kristona izango dela.